Kaixo egunon, otsailaren 8 dugu, osteguna, eta goizeko 11 eta 25 ditugu. Zuzenean Tolosako plaza zaharretik ari gara. Hori da, egunon guztioi, iaz hitzen gerizuen gaurko egunez hementxe izango gehiela, eta zintzo demonio, 28 kanala eta Tolosaldeko ataria esan bezala hemen gaude, Tolosako inauterien lehertzea, hementxe bertan batzen dute bezala zuei eskaintzeko. Goiztiar iritsi dira urten inauteriak, pentsa urte bete ere ez dela pasa, iaz kasinoko balkoi honetatik, inauteriak ondo pasatzeko esan genizuenetik. Eta egia esan oinat, seguru askorentzat goizek iritsiko zirela, baina ostegun gizena egia esan, ez da sekula momentu txarrean iristen, eta gu pozik eta pres gaude urteko egun garrantzitsuena zuei kontatzeko. Hori da, minutu gutxi barru suziria botako dute Tolosako udaletxeko balkoitik, eromena izango da nagusi Tolosako plaza zarrean, baina guzti honen aurretik eskerrak eman behar dizkiogu aurten ere Tolosako kasino elkarteari, beste urte betez, festa hasiera begiratzeko, plaza zarreko balkoirik aproposena utzi digulako. Hori da, egia esan, 12 bueltan zoragarria da hemendik ikusten dugun irudia, urtero errepikatu eta urtero berritzen den irudi hori, eta hasi da plaza borborka, txisturariak ere hasi dira, beraz, gu prest gaude. Hori da, Imanol lankidea ere plazan bertan daukagu, eta bera kontatuko dugu plaza zahar ederronetako txoko batzuetan gertatzen den guztia. Bai, protagonistei eta festazalei mikrofonoa sartuko die berak, eta esan bezala minutu gutxi barru protagonistak izango ditu bere aldamenean. Eta irudietan ikusten ari gara, pixkanaka, plaza zaharra jendez betetzen ari dela, txilaba, kolorea, girona nagusi. Bai, bakizuen bezala Kabialai elkarteak urtero inauteri zale Peto eta Tolosarrak saritzen ditu, eta aurten 2018ko inauteri goiztiar hauetan berezudiko karrozako kidei emango die errekonozimendu berezi hori iritsi dira gainera udaletxera. Hori da, 1980 hamarkadan hasi ziren, eta duela gutxi arte karrozarekin atera izan dira, inauterien historiako mozorro epikoak utzi dituzte egia esan. Bai, berek asko aipatu zituzten zerrenda horretan, legioz atera zirenekoa izan liteke bat, eta beste hainbat ere argazkietan erakutsi zizkiguten ez da oinat. Hori da, eta horrez gain, Frankoren berpiztea, Errusiar ejertzitoa, Atila eta Jose Gurutxaga alkatea, eta Txarainen akademia izan dira, berazubikoek atera dituzten karroza entzutetxunetakoak. Hori da, eta ezin ahaztu, jendeak freskoen izango duen mozorroa, iaz Mariano Rajoy Tolosara paseoan ekarri zuteneko mozorro hura, bideoa viral bilakatu zuen dakizuen bezala, eta sinpletasunetik mozorro eder bat egitea hori da entzuzen. Hori da, izugarrizko arrakasta izan zuen, eta hori da Tolosako inauterien sustraietako bat. Eta berazubiko karrozakoek ere nabarmendu nahi izan dute, horixe, kaleko inauteria egiten dutenei eskaini diotela Kabialai kutxuna saria. Bai, eta kaleaz ari garela, plaza ari da betetzen, txaranga doinuak ere ari garaia da entzuten, eta aipatu bezala txisturari bandako kidek kaleak hartu dituzte inauteri 8koarekin, lehen itzulia egingo dute, eta une batetik bestera inauteria benetan hasiko da Tolosan. Hoi da, itzaztuk esan dezu, gaztetxoek lehen hilarak hartu dituztela, eta bai gaztetxoak eta baitagun ikuste jadenak festarako grinaz gaudela. Iaz aspaldiko betekadarik handiena izan zuen plaza zarronek, ezta? Bai, iazkoa izugarria izan zen, Solana kalea eta Nafarrezubia goraino beteta zeuden, eta ziur oinatz gaur Tolosarrek irudi bera errepikatuko dutela. Hori da, eta esan ari gara, inauteriak aurten oso goiz iritsi direla, duela hilabete eskas errege opila jaten ari ginen. Hori da oinatz, urtarriaren 5ean hasten da benetako atzera kontua Tolosan, errege ezberan eta aipatu bezala susmoa daukat azken unean ibilizaleak diren horiek, urten larri xamarri ibiliko direla, baina hori ere bada Tolosako inauterien magia. Hori da, eta irudietan ikusten ari gara, ostegun gizen pertsonaia eta txaranga plaza zaharrera iritsi dela, txaranga doinuekin lagunduta. Hori da, badakizue azken urteotan beste konpartxa bat ere protagonista izaten dela Tolosako plazan, eta ari dira sartzen, Hori da, beraien txistorrak lepotik zintzilika, txaranga instrumentuak, jendea saltoka, iristear dira inauteriak itzea. Hemen dira usaindu egiten da, eta eguraldiak momentuz ere ez digu hutsik egin. Eguraldia uste baino beto horrengoz, ez? Bai, udaberri girorik ez dugu antzematen, negu gorria, baina eguraldiaz hitz egiten ari garen honetan, eguralditik gertu dago eta balkoi batetik gertu dago, Imanol gure lankidea. Aurren Imanol.
leku privilegiatu onera etorri ahal izan degula. Bueno, nola ospatzen duzu hemen txupinazoa leku honetatik? Bueno, hemen lagun artean ospatzen dugu, urtero bezala, hemen astegia pixkat, bermui pixkatekin, gero txupinazoa, txoixua jan, da ean. Eta, dantza pixkat bota, eta hola. Eta hori zemat elkartzen zeate, zemat urdema ekizue honetan? Ez dakit, exactamente, porque junda etorri da jendea, horren, ez dakit, agian izan daiteke, 20, 30, 30, igual denak batea ez, baina batzuk lehenago etorri, beste batzuk jun, horrela. Eta, pentsatzeko, hemen dana balkoian ez zeatek abituko, ez? Ego nola bizitzen dezue? Batzuk, ataritik ikusten dugu, telebistatik, hori da San Ferminetan bezala, denak ezin sartu balkoietan. Ez dakit sarrera kobratzen dezun edo honea tortzeko, ez. Hemen jendia tortzen, eta batzuk ardo botinak atzaue, beste batzuk tortilla, pixkat, horrela. Eta gero zer, txupinazoa bukatzen danean, zer egiten dezu? Jarraitzen dugu pixka, bazkaldu ere bai, hemen jendeak ekarritako gauzekin, jan, da gero kale atatzen, gero atxalde partiano, egualdin araberare gelixio gozatzen dugu jistia. Eta nola bizitzen dira hemen plaza zarretikan inauteri guztik, txupinazoa esan duzu, baina gero beste inauteri guztia, beste momentu berezin bat izaten da? Hemen momentu berezi asko egoten dira, txarangak ebai non nahi pasat, hemen ipasetzen dira txaranga guztik, eta hemen tope, bizitzen dira inauteri. Erki, eskerrik asko eta ondo pasa inauteri? Bai, eskerrik asko. Zari ginen eta baita inautori goiztiarrez ere, baina ikusi duzu herritarren irriparrak ikusita berdin diola goiztia hartasun horrek. Eta mozoro erdipurdi prestatu baldin badugu ere, lasai Tolosako inauterietan, mozororik onena gozatu eta bizitzen dena izaten da egia esan. Noskitzea, zalantzari gabe, gainea, mozorro egunen aurretik ere, ospatzeko asko izaten da Tolosan, eta batzu inauteriak goiz iristeak ez die zertan eragiten. Ez, sekula ez die eragiten, eta Vista Alegre txarangakoek berriro ere bota zuten atzo, gauko 12etan txupinazoaren aurreko txupinazoa. Urtetik urtera egia esan, jende gehiago gerturatzen da trianguloko itzordu horretara, eta esan genezake, inauterizale perfektuak edo peto-betoak bai ala bai egon beharra daukala bezperako txupinazo horretan. Zalantzari gabe, eta hitzea, ezin gaurko zuzenekoa eguraldia aipatu gabe utzi, lehen esan dugu, eguraldia udaberriko ez, neguko eguraldia daukegula, baina, eguraldia oraingoz ateri dagoela esango nuke, hemen guk behintzat lehiotik ikusten dugunan arabera, ez du hurikai. Bai, hotz egiten du hori bagenekien, gauza jakina da, asteartera bitarte erropa kapa deixenterekin ibil beharko dugula, iazko eguzkirik ere ez dugu, baina momentuz, errespetatzen ari da eguraldia, Tolosako egun garrantzitsuena. Samar daukagu guk obsesio txiki bat badaukagu eguraldiarekin, urtero inauterien aurretik egunero interneten orrialde asko begiratzen ibiltze gehala, baina datorrela aurrera eta kalera. Hori da, hotza eta prezipitazioa ziurrak izango dira igandetik aurrera behintzat, baina egia esan dantzan ibili dira aurre ikuspenak eta nork daki zerura begiratu eta datorrenari inauterizaletasunez erantzun, hori egin behar da hemen. Hori da, eta urteurrenekin jarraituz, aurten, urteurren dexente ospatuko ditugu. Bai, urtero izaten da inauterien bueltan, tradizio handiko festak diren horretan, urtero ospatzeko zerbait izaten da inauteriez berez aparte, eta aurten, besteak beste, Aizorratz elkartearen aur jaialdiak 50 urte bete zituen joan den larun batean, eta baita Tomas Hernandez Donostiarrak ere 50 kartela egin du aurten inauteriak iragartzeko. Hori da, Polgo Ipaja txarangak 80 urte bete ditu, Aizorratz eta Kabila txarangek 75, Urdina Txiki txarangak 50 urte, Alkoiano txarangak 60 urte, eta azkenik Pokatripa eta Sukalde txarangek 55 eta 55 garren urteurrena ospatuko dituzte urrenez urren. Azte markak, zenbaki oso potoloak. Bai, potoloak, eta polita gainera, eta txarangak besterik ez duzu aipatu, izan ere ze izango lirateke Tolosako inauteriak txarangari gabe, ez da, Tolosar askorentzat ia gauza bera dira, inauteriak eta txaranga bat datoz. Bai, hala da, niretzat behintzat bai, eta nik uste zuretzat ere hala izango dela. Bost egun hauetan, momenturik politenetako asko, txarangen inguruan sortzen dira, eta horrela izaten jarrai dezala inauteriak. Noski, eta gainera badira, txarangakin lotutako arau txikiak edo kuriositateak kaos horren barruan, inauteriak kaotikoak direlako, baina legeak ere badituztelako, eta adibidez gaurko egunez, ostegun gizen egunez, ostegun gizen edo Sasiko Ipatxu abestia behin eta berriz entzuten da Tolosako kaleetan. Hori da, kantu horrekin lehertzen da festa, eta egun osoan hori entzuteko 1000 aukera izango dituzte txarangazaleek. Zezen plazara igoeran berriz, beti 2 kantu jotzen dituzte txarangek. Errepertorio ofizialean 7. eta 4. zenbakia dutenak, edo Praxkoarena eta Irureta abestiak.
Egia esan oinat zoragarria da Tolosako inauterietako repertorioa, ez dut disimulatuko, kalejirak, kabanerak eta fandango torinarinak ere badira tartean, zuk ezakit baduzun abesti kutxunik. Ez da bat erresa, hainbeste abestin artean abesti bat aukeratzea, baina bueno, baten bat esatekotan, troika oso gustokoa dut, baita galtzaun dire, jota, ez dakitzuk itzea. Bai, horiek aipatuko nituzke, eta molinatxo ere utziko diazu, zer da hortan jartzen. Bueno, beti esaten dugu inauteri zero bakoitzak bere inauteri propioak sentitzen dituela, eta hori gertatzen da kantuekin ere, eta Plazazarra ari da betetzen inauteri zalez, Suzireren unea gerturatzen ari da, eta balkoiak ere betetzen ari dira Kabialeko korporaziokoak, Hori da, pixkanaka, hasi dira Tolosako udaletxeko balkoira ateratzen, plaza ere geroz eta beteago dago, geroz eta koloretsuago, eta giro aparta. Ea aurten ze prestatu duten pregoi horretarako, egia esan hemen plazan goiztiar xamar aritu garenok pistaren bat edo ikusi ahal izan dugu, baina momentuz ez dizugu ezer aurreratuko, ziur zeresana piztuko duela. Hori da, ikusi dugu Onostegun gizen txaranga sartu dela, beraien animatzaileak ere bai, eta horixe, Tolosako udaletxeko balkoira, pixkanaka, Kabialai elkarteko kideak eta korporazioko kideak ateratzen ari dira. Badakizu inauteritan Kabialaiko korporazioak egun batez lanak entzen dietela benetako udalordezkariei, eta gaur ere hartu dute balkoi hori dantzari ezinguratuta. Urtero gai polemikoi heldu diete, bai behintzat azken urteotan, Barzina, Iaz Trump ere etorri zen Tolosara, eta aurten beratzubiko kutxunekin batera ziur zeresana piztuko dutela. Hori da, gu adi egongo gara udaletxeko balkoira, naiz plazara, eta berdin egongo dira plazako eta balkoitako tolosarrak ere. Egun honetan, plaza zarreko balkoiak leku privilegiatu bilakatzen dira. Eta askotan pentsatzen dugu, noizbait erori ere egingo direla, inbeste jende hartzen duten balkoi horiek, eta urten esango nuke oinat sekula baino goizago bete dituztela balkoiak, behar bada urtero goizago betetzen dutela iruditzen dugu, zakitzen nire sentsazioa batean. Bai, posible da, eta esan barra daukagu udaletxeko balkoiez gain, plaza zarreko beste balkoiak ere, jendez betetzen hasi direla, plaza zarrau gainera oso polita, dekoratzen dute, erabat txukun atontzen dituzte balkoi guztiak oialez eta zapiz, eta ez dago balkoirik oiali gabe, galtzaundiren letra horri adi entzun eta kasu egin, eta Tolosarrek zintzo, demonio, balkoiak dekoratzen dituzte, eta baita txilaoa jantzi ere, oinat, haze irudia ikusten ari garena. Hori da, lehen aipatu dugu plazako lehen hilarak bete direla, baina nik esango nuke plaza erdia jadanik nahiko beteta daukagula. Bai, jendea epelera gerturatzen ari dela ematen du, 3 gradu eskase edo izango dira, goizeko 10 aldera bintzat hori zion termometroak, eta gaur salto egiteko aitzakiarik bintzat ez dago, Hori da, plaza beteta, Solana kaletik ere jendea andana dator, Napar zubia ere geroz eta beteago dago, eta inauteria badatorritzea. Bai, badator eta jendea badator, badakizu ikastetxetako gaztetxoek, neskamutigiek, 11 kaldera edo bukatzen dituztela ikuskizunak, eta horiek amaitutakoan, segituan gerturatzen da jendea plaza zarrera. Bai. Imanolan kidea prest daukagu, aipatu dugu, udaletxean dagoela, eta pauso emango diogu Imanoli zer kontatzen digun. Hori da. Hementxe gaude balkoitikan, ja dana plaza betetzen ari da, eta hemen daukagu gurekin, Makarne Iturbe, kaixo? Kaixo, egunon. Hemen bera da, Berazubi Karrozako kidea. Nola orain arte nola izeate ospatzen, nola dijoa orain gaurko eromen hau? Pixka bat urduri ez, ze da dena dago programatuta, Martaltan 11etakoa, orain eman digute premioa kutxuna 2018, orain berak egingo dute sorpretxoren bat, da pixka bat urduri. Eta pentsatzen emozionatuta edo nola idea bizitzen, horre zu gain ez zaude, parodia egiteko jantzita hor pixkat ikusi dugu, ez dugu dana ez, esango ze gertatuko dan, gero jaikingo dute segituan, baina pentsatzen emozionatuta eta egun guztia ere bizitzeko prest. Bai, beraiek emozionatuta daude, naiz eta igual kanpoa asko ez atera, urduritasun hori, baina barrundik handara matzate. Eta gero zer egingo duzu, hemendikan txupinazoa bukatu eta dana, zer egingo duzu? Gero egingo dute Kabialaiekoakin kale jiratxo bat, gero baskaltzea jungo dira, eta gero arratzaldian xixenetara. Eta gero, igandea, astelena, asteartea etorriko da, baita ere egun handiak, hor zerbait komentatu dezakezu, zer egingo dezu, zer ez, edo sekretu mantendu behar da?
Bueno, gu ja karroza ez dugu ateratzen, orain dela 3 urte gutxi gora beratikan, orduan, igandea eta asteartean egongo dira San Francisco, ni ere bai aurten izango naiz, Kutxako parean, eta gero astelenian ibileko ga kalean zehar bueltak ematen. Zertaz atako gan? Sorpresa, inauteritan sorpresa izaten da dena. Eta, bueno, oain txupinazoa bukatzerakoan berriz ere joango zarete, pentsatzen dut, konpartxarekin, eta zer daukazue, gero bazkaltzera, segituan hemendikan ateatakoan zein godezue? Kale jiran, txarangan atzetikan suposatzen dut joango gehala, Kabialai elkarteko kidekin, eta, bueno, pixka beraien atzetikan, edo beraie dira gaurko festa ontolatzen dutenak, eta beraiei jarraitu behar ditugu gaurko egunean. Ondo pasa dezazuela, inauteriak. Bale, eskerrik asko berdin. Bueno, eta hemendikan gero horre jarraituko dugu, inauteri hauen berri ematen. Gero arte. Imanol eta Bakarneri, eta bueno, aurten gomenduak Berazuiko karrozako kideak izango dira, hemendik gutxira egingo zaio omenaldia udaletxeko pleno aretoan, baina bueno, beste gomendu batzuk ere aipatu behar ditugu aurtengoan, ez da hitzea? Bai, hori da, aipatu ditugu txarangen eta elkarten urte hurrenak, eta inauterietan, tamalez, joandako jende horri ere, omenaldiak edo oroigarriak egiten dizke udalak, eta aurten egitaragoan Jose Gartzia eta Xanti Baltza mandu dituzte, musikariak biak eta zalantzari gabe inauteriekin estu lotutako pertsonak. Hori da, urtero omenduak izaten ditugu eta urtero baita berrikuntzak ere. Aurten, bueno, inauteriak esan barra daukagu berrikuntzaz edo nobedadez beteta datozela. Bai, hori da, urtero izaten da aldaketa txikiren bat antolakuntzaren alde, baina aurten bereziki berrikuntza asko izango ditugu, entzuten duzu jendearen buila, hasi direlako Berazuiko konpartxakoak beraienak egiten, baina guk jarraitu egingo dugu eta eskainiko dizugu gero egiten dutena. Berrikuntza horietako bat, esaten ari ginen bezala, karrozen ibilbide aldaketa izango da. Azken urteetako masifikazio hori saiesteko eta ibilbide berri bat egingo dute, eta Oria kalean, Nafarroa etorbidea eta Foruen etorbidea ere hartuko dituzte karrozek, San Francisco eta Rondia kalez gain. Hori da, eta karroza eta karrozen artean distantzia neurri bat ere jarri dute. 30 metro utzi beharko da karroza eta karrozaren artean. Eta honetaz gain, isiltasuna ere nagusi izango da txarangen mesederako. Bai, hori da, arratsaldeko 6-etatik 8-etara bitartez, zaldunetatik asteartitara, isiltasun hori errespetatu egin beharko dute karroza eta konpartxa guztiek, txarangei beren lekua eta protagonismo guzteko batetik, eta bestetik, isiltasun zerbait ere, oparitzeko inauterizalea izan. Hori da. Bestalde, zaldunita bezperako danborradak mende pasatxoko tradizioa izanagatik urteak diraia da, hitzordua itzaltzen ari zela. Eta horregatik, aurten berrikuntza batzuk gehitu eta danborrada eraberritzea adostu dute. Bai, aurten ibilbidea aldaketa izango dute hauek ere, eta plazazarrean hasiko da danborrada eta baita bokatu ere eta gainera, danborra jotzeaz gain, galtzaundi piezak kantatu ere egingo dute. Hori da, zuk aipatu dezu hitzea, plazazarrean hasi, plazazarrean bukatu, eta parte hartzaile guztiek elkarrekin afaltzeko aukera izango dute, zerkausian. Eta honez gain, alkohol eta droga prebentzioa ere martxan jarriko da, larunbataz geroztik. Bai, urtero lanean aritzen da Tolosako prebentzio maila eta inauterietan lanketa berezia egiten dute, baina aurten joan den larunbataz geroztik hasi ziren prebentzio hori gazte lokaletan eskuarte zuzenarekin egiten. Ailaket elkartekoak eta Immaculada ikastetxeko ikasleak. Hori da, eta prebentziorik beharreztuena umorea eta grina inauterizalea da. Saioa hasieran ere esan dizuegu, momentu txiki batean betetzen dela plaza, eta esan eta bete, plaza iaia beteta daukagu, eta garaia hau izaten da leku hartzeko momentua proposa. Bai, azti bili behar da hemen oinatz, jende asko amaiketako egiten eta goxe-goxe egongo zen seguraski, baina hemen irudi zoragarri horretaz gozatu nahi duenak plazan hartu beharra dauka tartea eta balkoian ezinezkoa begiratu menez, bigarren pixko balkoi horiek eroringo dira. Lepo daude. Urteroko komentario izaten da, ez da, balkoi hauek urteretik urtera geroz eta jendetsuago egoten direla, eta beti esaten dugu, egunen baten goitik bera eroriko diela. Aurten gainera, bueltan dugu Onostegun gizen pertsonaia, iaz, bajan izan zen, ezin izan zuen bere txerri kutxunarekin atera, baina aurten hemen da, Ostegun gizen jauna. Hori da, eta aipatu dugu, 12 laurden gutxiak aldera, Kabialai kutxunai urteroko omenaldia egingo dietela udaletxean, eta, hariko dira, ez? Hori da. Hemendik ez dugu ikusten, baina hor hariko zaizke errekonozimentu eta oroigarri hori ematen oso gustura zauden Kabialai
kutxuna jasoko duten Berazubiko karrozako kideak, eta behin baino gehiagotan errepikatu dute saria kaleko inauteria egiten duten horiei eskainia izango dela, eta hemendik esan behar dizuegu, zuek ez duzu oraindik iruditan ikusten, hau esklusiba da hitzea. baina esklusiban, Bai. hori da, gure paparatziak esan digu, Berazubiko karrozako kideak prest daudela eta ikusten dugu, sekulakoa montatuko dutela Bai. plazazarrean. Nafarzu bira begirari gara hemendik kasinotik, eta egia esan, nik uste ez pare bat minutu barru plaza zaharrera iritsiko direla, eta orduan bai hasiko dela hemen izugarrizko antolatu dute. Bai, bazpare, errepasatuko dugu urteroko pertsonaiak izaten dira, dantzariak, bordondantzariak, korporazioa, aguazilak ere, apain jantzita ateratzen zaizkigu, baina hori ez gain, gaur ikusiko dituzuen gainerako pertsonaia guztiak, Berazubiko karrozako sormenetik ateratakoak izango dira, beraz, adi irudiei, Hori da, esan barra daukagu, Patxi Amian Ostegun izeneko alkate bilakatzen dela urtero. Ez dakit, nik Patxi oraingoz ez dut ikusten udaletxeko balkoian. Ez bere funtzio politikoetan ariko da basaria banatzen. Eta, bueno, aldarrikapenetarako plaza ere izaten da Ostegun gizena, hor ikusten ditugu Asuncioneko langileak beren pankartekin, eta bakutzak hemen nahi duena komila tartean egiteko aukera izaten du ez, inauterietan eta Ostegun gizenean. Hori da, zuk esan ez du bezala, neurri batean, baina bueno, inauteriak ere libertate hori ematen dute, Hori da, askatasunaren plaza eta batez ere ondo pasatzeko plaza, eta gaur oinatz, txistorra izaten da nagusi, ez Urdaiazpikoa, ez Gazta, txistorra izaten da nagusi, eta hemendik ateratakoan, Tolosako taberna guztietan, elkarte guztietan, mokautxo bat jateko aukera izango du edonork, Hoi da, guk ere konexioa bukadutakoan jumarko deu taberna, pintxotxoen bat jatea, eta bainauterei hasi demate eta gozatzera. Gaurrak eso salabero bat ere hartu beharko dugu, hotzonekin, baina hauxe da negua eta inauteriak ere beroarekin ez lirateke gauza bera izango ez. Ba ez, inauteria horrela da, guk ja horrela prestatu ditugu inauteriak, Horrela bizi ditugu. eta ipatu barra dukagu txosnagunan ere topa ginez ekingo dietela inauteriei eguerdiko ordu batetan. Bai, han urtero egiten dute topa, eta gainera topa horrez gain egitera hau zabala ere prestatzen dute inauteri guztietarako, gaur bertatik hasita kontzertuak, musika, eta beste hainbat ekitaldi izango dira, aurten gainera karpa berezki handia jarri dute txosnagunan. Hori da. Eta Euskal Herria plazatik kanpora, esan barra dukagu, arratsaldeko 4:00 zezenfesta izango dela. Tolosan izugarrizko arrakasta izaten duen ekimena izaten da zezenfesta, eta aurten ere sekulako ilarak sortu dira sarrerak hartzeko. Beraz, txartelak dituzuenok, zorionak zuek. Bai, egia esan, urtero errepikatzen den fenomenoa izaten da, eta aurten ere, aste honetan, Lehido atari horretan, goiziko 5 ez gerozik, jendea jarrita zegoen sarrerak eskuratzeko. Zezenak amaituta gaur, noski, kalejira berriro nola ez. Inauteriek saltok aritzeko sasoia eskatzen dute, eta hori eta San Francisco kaletatik barrena alde zarreraino jetxiko da, gaur pintxana eta kabiela itxarangekin jendetza inautori zale guztia. Hori da. Juntzean, txosnagunetik manifestazioa deitu dute, eta aurrera elkartaren danborrada ere izango da noski. Aurten lehen aldiz, danborra dago ere, kulturretxeko balkoitik botako dute bere inpregoia, zerbait berri eskainiz. Eta txarangez ari ginen, jaitxeraz ari ginen, eta badiruri Imanol lankidea prest dugula kabiala txarangako kideekin, hor beran, giro epel horren barruan. Kaixo Imanol, ea zer diguten txarangakek? Kaixo berriz ere, ametxe gaude, oin ja plaza erdian, ja balkoitatik jatsi gara plazara, eta hemen gaude kabiala txarangako Unai Zabaletarekin, eta jotzen dezula? Tromboia. Noiztikan kabiala txarangan edo? Badakizu ez dakitela, baina urte pila bat. Nik 2000-garren urtetik, noski. Eta txarangak berroita, berroita gehiago urte, bai. Inkantzable txarangak kabialaien urte asko damaki, bai. Berroita gehiago urte. Eta hala ere, hemen ez dakit, zirrara berezia izaten da, 12ko momentu hau edo nola bizitzen duzu? Nik nire naiz hemengoa gainea. Hemen jaioan ez, nire leitzarra naiz. Eta egia da, Tolosako inauterik beti ikera garri gustatu zazkit, eta hala da, eta ederrak die, eta gaina ostegun gizenak badozio zer berezio. Eta hasiera honek, eta egia da, oso polita da bai, ederra da. Eta gaina egueldi honekin, euririk gabe bikainera. Eskerrik asko eta ondo pasa. Berdin, ongi segi. Inaute berri on denoi. Aurten, gure herrira, gonbidatu bereziak etorri zaizkigu, prozesu bati bukaera emateko. Lehen talde gonbidatua hurbiltzen ari zaigu, eta horretaz hitz egiteko beste gonbidatua dugu, Matías Prats. Hola, buenos días a todos y bienvenidos.
Ongi etorriak, Gonbidatuak erdatuenak direnez, aldi bereko itzultzailea erabiliko dugu. Ta horrela, galderak euskaraz egingo ditugu eta erantzunak erderaz izango dira. Zer esaten dezakezu talde hor agertzen zaigun talde horretaz erabiltzen dituzten jantzietan? La verdad que los trajes son de 1735, lo que vamos a ver ahora a continuación. Esos trajes estaban hechos antiguamente por sastres de gran importancia y gran renombre. Pero tenemos constancia que estos últimos años anda Ágata Ruiz de la Prada intentando hacer un modelo para la legión. Veamos cómo se acercan nuestros invitados especiales. Ahí están, sin el 5% traje y sin gastos de comisiones, Hortxe ditugu. Eko pixka bat utzi, mesedez. Legionarioak, euskaraz, se dice legionarioak. Eta musikan, zer komentatzen digutu, Matias? Bueno, la música antiguamente estaba compuesta por un famoso compositor. Los últimos arreglos los ha hecho José María Cano, del grupo Mecano. Y la verdad, ¿qué paso lleva? ¿Qué ritmo lleva? Hortxe ikusten ditugu, euskaraz. Ahí los vemos, ahí los vemos. Están con los autos. Últimamente les ponen a dieta, creo. Se les ve que están. Parece ser que lo que decía el ministro de Defensa era cierto, Están en el régimen, se les ve finos finos. Argana, que es la euskaraz. Argana. Con el 5% cae. Ya no tienes que. Se puede hacer publicidad más aquí en Rosa. Ahí vemos la procesión, Bueno, eta guain, beste gonbidatu bat agertuko zaigu. Bai, zuk esan. Hortxe bai, momento hunkigarria. Momentos. Ahí tenemos a los legionarios de Berrazugui. Fíjate, se le ve a Agustín forjado en tantas batallas, El capitán Romerales con su muleta. Este estuvo en la guerra de Ivni y tiene metralla por el cuerpo como si no costara. Bere jaiak urriak 12 ospatzen dituzten da. Zer iruditzen zaizu talde honek eskatzen duena? Me llena de orgullo y satisfacción
satisfacción en el día del jurisconto ser el encargado del acto solemne que vamos a vivir. Corría el año 1965, cuando se terminaron de edificar las viviendas últimas de un barrio con carácter, un barrio con personalidad propia, un barrio unido culturalmente a España y también de manera sentimental. Prueba de ello es que mantienen sus fiestas patronales en una fecha grande para todos los españoles, el 12 de octubre. Siempre habéis estado, Berazubi, en nuestro corazón. Por ello, en nombre de la emérita reina Doña Sofía y en el mío propio declaro, desde hoy, día 8 de febrero, dame un poquito de agua, pues, que se me estoy secando. Es que se me secan las cuerdas, ya estoy mayor ya. Gracias, Sofía. Declaro, desde el día 8 de febrero de 2018, proclamo la independencia del barrio de Berazubi, desanexionándose así de Euskal Herria. Gora Berazubi independiente joa. Bueno. A ver. Ya no saludan a la autoridad, como me he jubilado no te joden. No me saludáis ya, como me he jubilado no me saludáis. Venga, aquí, ya no me saluda nadie, vamos. Como me he jubilado. Bueno, adorno dezagun aurtengo kabialai kutxuna den Berazubi karroza taldea. Eta denok, eta beraiek izango dira zuzendariak, beti bezala oinuak egingo ditugu, baina beraiek zuzenduko dituzte eta xaupinazkoa botako dute. Venga, nahi duzela.
Eta eman zaio hasiera inauteriari hitzea. Hasi da festa, eta hemen saltori utxizinik gaude egia esan kasinotik, Lehertu da suziria, plaza beteta, plaza saltoka, kolora besterik ez. Eta xelebrekeria ere bai, aurre ikusita zegoen moduan, Berazudiko Karrozako kideek, aste santuko kapiroteak eta legioa bera ere Tolosaraino ekarri digutelako gaurkoan. Hor ikusten ari gara, jendea pozi, jendea alai, inauteria alertu da, eta ostegun gizten abestia entzuten ari gara. Bai, gainera bi txarangekin, bata Kabialai txaranga, bestea ostegun giztenen txaranga, eta laizter minutu gutxi barru plaza ustu egingo da Tolosa inauteriz betetzeko. Irudiz zoragarriak aurten ere iazko unkidurari gabekoak, Marikruzena beste txupinazo bat izan zen, baina bakoitzak bere txupinazo bizi du eta Berazudikoak zoratzen daude. Hori da. Esan barra daukagu oso momentu magikoa dela hau. Tolosar asko kasko bizi dutena, Tolosar askoren momenturik gustokoena, eta ostegun gizten ere Tolosar askorentzat egunik politena dela asko esaten dute. Zalantzari gabe, unkitzeko eguna, festarekin unki badaiteke bat, momentu hausi zuten dagoetako bat. Eta hasi da, urtetik urtera berdina errepikatzen dugu, espero baino lehen iristen da beti inauteria eta eskerrak ala izaten dela, bestela zaino egon beharko nuke. Bapatean hitzea, udaletxeko balkoia ustu eginda, ez dakit, bera jetxiko dian jazuzenen, hauek ere txarangan atzetik saltoka biltzekoak izango ote dien. Arkupean ikusten ditugu aste santuko kukurutxo handi horiek. Eta orain urtero bezala Kabialai txarangak piezaren bat edo beste hemen jo, eta korporazio eta guzti Aldezarrera abiatuko dira beren dantza eta umorea zabaltzera. Aldezarra betetzen baita lehenengo egun hauetan. Hori da, kurioso izaten da egia esan, plazak daukan betekada ikusita, ze azkar ustuetzen dan. 12 eta 10 plaza utxe egoten da, ikusgarri izaten da. Ebakuaziorako ondo prestatuta dagoen seinale, eta urtero proba ostegun gizena izaten da, eta egia da bai, oraindik ala ere jendea ez da mugitzen, Horre Kabialai inkansables txarangarekin hor ari da jendea saltoka. Eta jendeak salto egin behar dauka gaurritzea. Bai, hemen ere egia esan isilik egon garen bitartean saltoka aitukea, bestela hitzeiteko ere ez genuke kemenik zango. Hoi da, plaza saltoka, balkoiak ere beteta, balkoietako jendea saltoka. Eta bueno, gaur hasi da inauteria, ostegun gizena otsailaren 8, baina gaurtik aurrera ere festa izango da Tolosan. Bai, festa izango da. Bihar eguna lasaixeago izaten da ajeak eta nekeak pasatzeko, baina Ozenkitxizulari taldearen kalejira urtero bezala goizeko 11:00 hasiko da, Atletik eta Realaren arteko lehia hori irudikatuko dute, eta goizari kolore pixka bat jarriko diote lehenik. Hori da, eta arratsaldean 4:00 gaur bezala Zizen plazan Xixen festa Kabialai txaranga kalaituta, eta ondoren kalejira izango da. Ostiralmeak ere badu bere danborra da gainera, eta bihar 8:30 abiatuko da urteroko moduan. Hori da, Josnagunean iluntzan kontzertua eta 10:30 arpegi talde kantolatuta ostiralme eguneko jaialdia Leidor aretoan. Eta azkenik, ostiralme hori hainme ez izateko Tolosako jainekin txarangak bere saioa eskainiko du 11:00 aurrera, beraz badakizue txarangazaleok jainekin txaranga zoragarri horrengana gerturatu zaitezte. Hori da. Eta txaranga doinuekin jarraituz, ostiraletik Zaldun eta bezperara larumatera egingo dugu salto, eta txaranga doinuak ez, baina dultzaina doinuak izango dira goizeko 11:00 aurrera, Tolosako erraldoi eta buruhandiak plaza zaharretik aterako baitira. Hori da, jende pila elkartzen da erraldoi eta buruhanden inguruan beti, eta inauterietan are gehiago, eta hori bakarrik ez du izango Zaldun eta bezperak 11:00 musika eskolako ikasle bandak ere kalejira egingo baitu urteroko moduan, musika eskolatik irten da. Hori da, Kabialai elkarteko txarangere aterako da, udaberriko dantzari txikiarea izango da larun batean. Eta udaberriko dantzari txikia plaza zaharrean dantza egingo duen moduan, Imanol ere plazan dugu lan eta lanari da, eta badu protagonistaren bat bere aldamenean. Bueno, hementxe gaude. Berriz ere plazatik leheno txarangagin eta oin inauteri zale batzukin. Bueno, ze moduz dihoazte hasi dira festak? Oso ondo, ilusio handia egin da, hasi diala eta ilusio egin. Eta zein berdezue, hemen oin txarangan atzetik ibili edo zein da zuen asmoa? Bai, goizten txarangan atzetik eta gero afaltzeko sagarrotegiagoaz. Bueno, ikusten danez, hemen denetatik daukagu, pankartak, dana sartzen zaigu. Bueno, eta zer dagoa zuen ikustokoena edo inauteritatik? Ba, ez dakit, bat ez ondo pasatzea, azkenen urten behin izatea, eta hoxe ondo pasa. Ba, eskerrik asko, eta nahi mazue esan dezakezue, gora inauteriak edo kamara begiratuta. Gota! Gora inauteriak!
Eta egitarauari errepasoa egiten ari ginen oinatz, eta jarretu egingo dugu Salonita bezpera horretan, eguraldiak baimentzen balin badu behintzat, Aizorratz elkarteak aur danborrada antolatuko duelako, eta arratsaldeko 5etan irtengo dira geltoki kaletik. Hori da, eta arratsaldeko 7etan Tolosako danborrada ofiziala izango da, plaza Zarretik abiatuta. Eta iluntzean, Txosnagunean kontzertua, eta iraunkorrak berriro, ezta? Eta horiako txaranga ere bai, badakizue larun batean kanpotarrak mozorratuta etortzen direla, gustuko izaten dutela, eta txaranga ere izango da, Tolosako ohitura horiek bisitariei ere erakusteko, eta Zaldunita eguna azkenean iritsiko da. Hoi da. Dianarekin beti bezala, goizeko 8etan pijama jantzi, eta kalera salto egiteko eguna, kalean salto egiteko eguna. Hori da, goizeko 8ak iritsiko dira, batzuentzat inauteria orduan hasiko da. Eta, Dianarekin festa berriz ere lertuko da, beste inauteria bat hasiko da, Dianaren doinua ere zoragarria da, egia esan, jende zabiltzen dago Gorriti plazan, igandean goizeko 8etan. Momentu berezia, Tolosar horietako bat, eta gainera, Diana zenbat aliz jotzen duten ere, aipatzeko da Tolosako musika bandakoek esfortzu galanta egiten dutelako, 100 aldiz edo errepikatzen omen dute Dianaren doinua, eta guri gustatzen zaigu, baina akaso bereek aspertu ere egingo dira batzuetan, Bai, eta iganderekin jarraituz, igande eguerdian karrozak, konpartxak aterako dira, Tolosako kaleak erabat beteko dira, kanpotik ere jende desente etortzen den eguna izaten da igandea. Eta igandea batez ere, itxura aldatzeko lehen eguna izaten da, ilusioz jazten gaituen egun horietako bat izaten da, mozorroa prestatzea gauza delako, eta bestea egun horretan mozorroa jazta izaten delako, kalera atera, eta ez ezagutzea ere politia delako, ez? Jendeak ez ezagutzea edo, horretan saiatzea. Inauteriaren txarma ere hori izaten da, ezta? Egun batzuetaztera transformatzea edo. Hori da. Ez dakit aurreratzerik baduzun oinat zertaz aterako zen aurten? Ritzea, konprometxo baten jarri nazue. Ze esango izut? Esango izut, ez dut esango, zuk esango aldiazu. Pista bat igual bai. Nik esango izut Tolosako festa erakargarri eta goxo batetik dijolan ere mozorroa. Txuleta igual. Hortxe utziko dugu. Nik esango izut Tolosako auzo bati lotutako mozorroa. Tolosar, oso ondo. Ez da beraztu izango, ez? Ez, beraztu ez beste bat. Esan genezakin autorizale petoak gerala, gure gaiak, herri lotuta aukeratzen ditugulako. Eta esaterari joan oinatz, ze zoragarria den irudia, baina egia esan, inbidia sekulakoa ematen digutela irudi hauek, ez da, eta inbidia ematen digutenez, lan agustuaro egiten dugu gaurko egunez, baina bera jetxi nahi dugu, eta agur esateko ordua ere iristen ari zaigu. Hori da, Imanolek ederki kontatu digu plaza Zarrean gertatu den guztia, eta guk ere gure konexioari agurra eman behar diogu. Eskerrik asko ikusentzule guztiei gurekin izateagatik Txupinazoaren saio berezi honetan, eta esan barra daukagu inauteriek jarraitzen duten bitartean, bai Tolosaldeko atarian eta baita 28 kanalean ere, jarraipen zabala izango duzuela datozen egunotan. Hori da, hasieran esan dizugu eta orain berriro esango dizugu, beste urte betez, hurrengo urten ere hemen izango garela noski urteko egun garrantzitsuena zoi kontatzeko, eta orain hasi da honena, orain hasi da festa, gozamena, beraz, ondo pasa, aldameneko ere ondo pasatzen utzi, eta gozatu inauteriak. Hori da, ondo pasa, zintzo ibili, eta gora inauteriak. Tolosako inauteriak. Aio.